Venga, va. Gure herriko ipuin zarrek eman zioten dotea, egu berria iragartzeko tripa hundi arlotea. Makillajean egin diogu operazio fuertea, kondaira aski metua dakar, baina zakua betea. Kondaira aski metua dakar, baina zakua betea. Gabon kantek badukate berein artean biltzen dituen o lotzen dituen ezaugarrien bat? Nik esango nuke melodiak eskatzen duela alako goxotasun bat, ez? Ba, bai, egia da Gabonak hemen, ez beste munduko leku batzutan ez bezala, ba, hotzarekin eta elurrarekin, eta badaude hor, ez? Irudi oso iparraldekoak, ez? Ba, bai, Estatu Batuetan trineoarekin eta hola, ez? Eta guk ere, ba, olentzero, tximinian. Iesan diote, gure enpresara etorri, egu berria guk saltzen du. Zuk aurpegia jarri, egu berria guk saltzen dugu, ta zuk aurpegia jarri. Ta Gabonetan elkartzeko dokogun ohitura hori eta kantatzeko dokogun ohitura hori, horta zer diozu? Kantua beti egonda lotua aman komunean egiten diren gauzekin, ez? Ba, adibidez, hartatxuriketan kantatzen zen, ez? Ba, lan hoietan edo Estatu Batuetan kartzelatan han beltzek nola sortu zuten ritman bluesa, ez? Horrek bakarrikan liberatzen zuen beren arima, ez? Eta hemen ere berdin izan da. Oraindik ere esango nuke Gabonetan gordetzen duela kantuak halako zera, ez? Funtzio sozial hori. Beste aur batek egingo zuen, zuk apurtuko duzuna. Dar bat dabilor da zure azken lanaren izena. Bai. Nolakoa da lan hau? Bueno, 12 kanturen, azken aldiko 12 kantuen bilduma, 12 kantu horiek ja ate jokatzen duen, eskatzen zuen, atera nahi zutela, eta askatasuna eman diegu. Guk goxo egiten dugu gure lana eta nahi izaten dugu helarazi jendearen gana, ez? Eta horregatik egiten ditugu diskoak, eta nik zuri oparituko dizut. Ale bat, bai, bai, ez? Euski, ole bat. Euskari asko, Miguel. Bai. Orain dik ez da, elurra besterik jauzi, baina ezin da eskatu eta ezin da dendan erosi, baina ezin da eskatu eta ezin da dendan erosi. Oh, you dig that?